Arratsaldeon, bueno, hemen giroa azkeneko aste honetan sartu den honetan eta etapa menditsuetan dabiltzen bitarten, bueno, oroitzapen politik etortzen diego ora, ez? Bertatik pasazanen eta berriz ikusten duzonen, beti izaten da politia, ez? Asko sufritzen da, baino aldi beren txirrindularitza bizi du nontzat egizan oso politia da bertatik pasatzea eta orain telebistatik ikustea ere bai. Eta bueno, oroitzapen bezala, bueno, 2011ko etapa oroitzen du gehiena, ez? Bueno, sekula induten etapa igorrena izan zen, desnibel pila data zen, ez da, 6.000-etik nahiko gora joan ginen, eta bueno, zorionez irabaztea lortu nuen, eta bueno, egiesan oso harro hortaz, ez? Eta bueno, gero bitxikiri bezala azkenunen Milanen izan zen, ez? Rai telebistak oroigarri bat eman nahi izan ziren urte hartako audientzi gehien eukizun etapa irabazteatik eta bertan beraien platora eraman zitean eta eserreku baten Edimers handien ondoan jarri zitean eta oso polia izan zen, ez? Edimer zegoan, Mario Cipollini zegoan eta beraiekin batea egotea polia izan zen eta oroitzapen bezala egizan oso polia.